Kaixo. Txinan bazala esaten zuten, gula saigen den artian, baina belaxe sartu hemengo, taberna eta elkartian. Oraintxe gaude 2020 urtian, Katalarria zabaldu zaigu, Kantabriako partian. Gu itzalian eta kalian, Andaluziko beruak, Guardia Zibilak, ejerzituak, elizak eta kleruak. Esanagatik jeisteko dala, birusaren numeruak, berriro kendu nahi dizkigute, Euskal Herriko fueruak. Birus txikila baina, haundia egin du obra, txirrita ez du harrapatuko, ez diot jarri alfombra. Larre gaineko aldapalatza, iotzerik ez du logra, ni kuidadorik ez dut oraindik, sagardua badet sobra.